Google dokumentu batean imagina bat sartuia dugularik, sortuko du dokumentua, dokumentu hutsatik, izena jarriko diot, eta demagun dokumentu honetan landarearen zatiak landu behar dituztela. Bai? Zerrenda bat badut, zerrenda zenbatzen aldut, eta orain falta zaitena da lorearen edo landarearen imagina. Vale. Txertatzen aldut, irudi bat nondik? Karga daiteke ordenagailutik, bilatu sarean, drivetik, argazkietik, URL-en arabera, kamararen arabera. Guk ikusi behar dugu bilatu sarean. Zergatik bilatu sarean? Badakigu dokumentuaren barrenetik sartzen ditugun irudi guztiak, gaur egun hain garrantzitsua diren baimena, copyright eta gauzoiekin betetzen dituela. Jartzen badut hemen bilaketan landarea, agertuko zaizkit irudi batzuk. Erdaraz jartzen badut, agertiko zaizkit bertze batzuk. Ingelesez jartzen manituen gehiago, bai, hizkuntzaren arabera aukerak handiagoak izanen dira. Neri interesatzen zaitena da landaren zatiak, orduan jarriko dut partes, planta, bai, eta hor aurkitzen dut neri interesatzen zaiten irudia. Nola sartzen aldut? Selekzionatzen dut, txertatzen aldut, arrastaka eramaten aldut, edo bi klik eginez ere bai, sartuko du dokumentuan. Hau modu erraiz bat da, sartzeko irudi bat. Neri gehiago gustatzen zait, txertatzea Googleko marrazki bat. Bai? Aukera dut, Driven egina duten marrazki bat zergatik. Zenta, Driven barruan dokumentuak, kalkulu horriak eta gauza gehiago egiten dituzten bezala, Google marrazkiak ere daude. Bai? Orain, gauza bera egin dezaket baitere dokumentuaren barrenetik. Txertatzen dut eta sortzen dut marrazki berri bat. Eta marrazki honen barrenean da txertatuko dutelarik irudia. Aukerak berdintsuak dira, aldatzen dira, non dauden kokaturik, baino berdintsuak dira. Bila dezaket saretik, Google Drivetik sartu, igo ordenagailutik, fotoseko albunetai, URL-en arabera, gauza berdina da, bilatu behar dut, baina aukera gehiago ematen dizkigu. Egin behar dut bilaketa berdina, bai? Planta. Ematen diot lupari eta begira agertzen zizkiten argazki normalak. Baina hemen ja aukeratzen aldut zer nolako irudia nahi duten. Edo zein mota aurpegi argazkiak, klipart irudiak, bai? Aukeratzen badut klipart irudiak, ja ikusten dut aukera zehatzagoak eta gutxiago direla. Hemen ja agertzen zait nik bilatzen dudan argazkia. Aukeratzen dut eta hautatzen dut. Hau ja nere marrazkian daukat. Ze aukera ematen dizkit marrazkiaren sistema honek? Nik euskerako nahi dituztenez, behar ditut izen hauek aldatu. Nola aldatzen ditut? Forma bat aukeratzen dut eta hitzaren gainean jartzen dut. Politagoa jarri nahi badut, jartzen diot gibeleko kolorea xuria eta bordea ere nahi badut xuria jartzen diot. Magia, desagertu zait. Bertzekin ere, Ctrl-C, Ctrl-V. Eta horrela, urratuko nituzke erdaraz dauden zati guzti hauek. Horai zer egin beharko nuke? Bere izena euskeraz jarri. Adibidez, testu aukeratuko dut, lauki bat, lorea. Nahi dutela jarri berdia? Aukera badut bai. Jartzen dut handixagoa. Kolorea? Berdea. Bai, gehiago nahi dutela handitu edo proba dezaket bertze letra mota batekin. Handitzen dut pixka bat eta modu errexonetan bihurtu dut. Erdaraz duten marrazki hau euskerakoan. Gorde eta itxi egiten dut. Neri aukera hau niz gustatzen zait. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.